Bermeoko udalak Gaztelugatxe zentruen atiek egiri dauz bertoko biotopue zaindutiko asmotan. Ez da erreza, bermiotar batentzat Gaztelugatzek zer esan nahi dauen hitzetan azaltzea. Izan ere, ez da erreza sentimenduak deskribatzea. Eta Gaztelugatzeko San Juan guretzat sentimentua da. Gogoetarako lekua da. Eskerrak emateko eta desioak egiteko tokia. Topagunea da. Belaunaldiz belaunaldi partekatu dugun espazioa. Kondairen eta sinismenaren ingurua. Familia eta lagunekin hainbat San Juan ospatu ditugun lekua. Uda hasierako itzordua. Ikasturte amaierako posa. Baina batez ere geure lekua da. Harrotasunez sentitzen dugun lekua. Bermeo ezin da ulertu Gaztelugatzeko San Juan barik. Eta Gaztelugatze bera ere ez litzateke ulertuko Bermeorik gabe. Eta ezin dugu ahaztu gaur ezagutzen dugun Gaztelugatze hau ez dela berez horrela mantenidu. Ez litzateke gaur dena izango urte luzez, izilean, maitasunez eta konpromisoz lanean aritu diren pertsona askoren ekarpenik gabe. Inorkia ezagutzen zuen garaian, turismo masiborik ez egoenean, astero bertara igotzen ziren voluntarioak. Bidea txukuntzera, ingurua zaintzera, ermita zaintzera, eta azken batean denona den altxorrau bizirik mantentzera. Ez zuten aitortzarik bilatzen, ez da oihartzunerik ere. Herriaren maitasunak eta San Juanekiko loturak bultzatzen zituen. Haiei esker iritsi da Gaztelugatze gaur arte. Haien eskuei, haien denborari eta haien konpromisoari esker mantendu da belaunaldiz belaunaldi gure ondare hau. Eta gaur egun ere, Bizkaiko Foru Aldundiaren elkarlanean momentu natural honek merezi dauen zaintza eta babesa bermatzen jarraitzen dugu. Ondarea ez da harriz bakarrik eraikitzen. Maitasunez, konpromisoz eta belaunaldiz belaunaldi transmititzen den zaintzaz ere eraikitzen da. Eta Gaztelugatzek hori badaki. Feduna izan edo ez, bermeotarrok San Juanekoak gara. Nok ez dio eskatu osasune, nok ez ditu kanpaiak jo eta desio bat egin. Azterketak gainditzea, arrantza ona izatea, zenideen osasuna edo sortea. Gaztelugatzek gure eskariaren txokotxoa da, gure altxorra, gure bihotzaren zati bat. Eta Bermeorekiko lotura ezinbestekoa bada ere, ezin dutugu ahaztu Bakio, Arrieta eta ingurukoko herriak. Ez da Bizkaia eta Euskadi osoa ere. Izan ere, badira leku batzuk denona bihotza ukitzen dutenak, eta Gaztelugatze horietako bat da. Horregaitzik, ez da kasualidadea gaur hemen elkartu izana. San Juan bezperan atarian, hain data esanguratzuen. Gaur Gaztelugatze zentroak ateak irekitzen ditu, baina ez eraikin baten ateak bakarrik. Paisaia ikusgarri honen sekretuak ezagutzeko ateak irekitzen ditu. Mendeetako historia ulertzeko ateak. Herri baten nortasuna eta tradizioak sentitzeko ateak. Eta batez ere, denon artean zaindu behar dugun natura paregabea ezagutzeko ateak. Hemen hasten da Gaztelugatzerantzako bidaia. Ez bakarrik oinez egiten dena, baizik eta ulermenaren, errespetuaren eta maitasunaren bidetik egiten dena. Gure altxorrik preziatuena etorkizuneko belaunaldientzat zaintzeko bidaia. Gaztelugatze zentro honen ibilbidea 2023an hasi zen. Eusko Jaurlaritzan eta Bermeoko udalaren arteko hitzarmenari esker, Bermeo helmuga ekoturistikoa bertako natura eta kultura, ondarea zaintzea eta balioestea proiektuaren baitan. Europar Batasunaren Next Generationen funtsek babestutako ekimen honi esker 2.500.000 euroko inbertsioa eginda gure herrizen. Horietatik 1.500.000 euro Gaztelugatze zentro hau errealitate bihurtzeko erabili dira. Eraikina egokitzeko, proiektu museistikoa garatzeko eta zentroa digitalizatzeko. Gainera, inbertsio horrek Bermeoko beste hainbat espazio ere hobetu ditu. Turismo bulegoa, Lamerako argiteria adimenduna, Aldezarreko hainbat gune eta gure ondare historiko eta paisajistikoa balioan jartzeko azpiegiturak. Horrek erakusten du erakundeen arteko lankidetzak emaitza onak ematen dituela. Eta datu eta kopuru horien atzean pertsona asko daude, profesionalak, enpresak eta proiektu honetan ilusioz aritu diren guztiak. Gaurkoan, denoi dagokizue aitortza, bizotzez zorionak eta eskerrik asko. Eta hemendik aurrera erronka berri eta eder bati helduko diogu. Gaztelugatze zentro hau izan dadila herritarrentzat eta bizitarientzat atea. Ez bakarrik momentu naturalera iristeko atea,
baizik eta haren balioa ulertzeko atea. Izan dadila, errespetuan, jasangarritasunean eta ezagutzan oinarritutako bizitarien hasiera. Izan ere, Gaztelugatxe ez da bakarrik bizitatu behar den leku bat, maitatu eta zaindu beharreko leku ere bada. Guk jaso genuen bezala hurrengoko belaunidei transmititu behar diegun ondarea da. Horregaitzik, gaur hemen gaudenok badugu ardure bat, baina baita privilegio bat ere. Belaunaldi askok zaindu duten altzor hau etorkizunera eramatea. Lan handia dugu aurretik, baina herritarrok eta erakundeok elkarrekin lan eginez gero ziur gaude bide emankorra egingo dugula. Eta etorkizunean gure ondorengoak eskertuko digute gaur hemen egiten ari garena. Izan ere, Gaztelugatxe ez baita iraganetik jaso dugun ondarea, bakarrik. Gaztelugatxe etorkizunari utzi nahi diogun oparia ere bada. Eskerrik asko guztioi eta ongi etorriak Gaztelugatxe zentrora.